batzuk Inglaterran egon ziren usaroan, eskola han ikasi zuten, eta irakurriko dizuet ume horietako batek bere amari idatzitako gutuna. Gaur eskolara etorri gara ama. Mathematics, language, religion eta geography ikasi dugu. Pupitretik jaiki gabe idazten dizut, atxeden denboran. Education is our passport to the future. Esan arazten digute, baina nik zuen gana nahi dut pasaportea, edo salbokonduktoa bintzat. Kontatuko dizut gaur ikasi duguna. Subject 1. Matematiketan 5 bider lau, 20. 20 zati lau, 5. Egon naiz gogoetan, gure bizitzako uneen gehiketa, kenketa, biderketa edo zatiketa izango garen. Subject B. Arbelean idatzi dute. I love the English language. Words have power. Itzultzeko agindu digute. Amo el español, las palabras tienen poder. Euskerara itzuli dut neure kautan. Euskera maite dut, hitzek esan nahi dute. Subject 3. Erlijioa, deep and meaningful, omen da. Zerua bezala. Zerura behire ikusten dugu urrun dagoela zerua, baina infernua ez hainbeste. Subject 4. Geografian, mapetan ikasten dugu, mapei begira konturatzen naiz, gerra dela umek, gerra gertatzen dela umek geografia ikas dezaten. Ezei geografia gustatzen, ez didalako usten zuekin egoten. Ezei gustatzen, ez matematika, ez hizkuntza, ez erlijioa, ez geografia, ez nautelako zuen gana eramaten. Education is our passport to the future. Pertsona zoriontsuek ez omen dute memoriarik, behenik bai. Jo dute hurrengo klaserako txirrina eta eskolatik agur.